Na, estatu espainoletik, ba, ezagunak diren eta ezarri dituzten erreformen ondorioz, arau asko aldatu egin dituzte. Eta langileen eskubide asko suntxitu egin dituzte. Joko arauak aldatu egin dituzte eta beraz, dain, patronalarekin negoziatzeko orduan, ba, ezarri duten marko legala ezberdina da. Agerikoa denez, egoera hori ez da langile klasaren mesedetarako Enpresa bakoitzean, ugazaba bakoitzak nahi duen araudia eta baldintzak ezarri alditu. Honela langileak antolatuta eta indartsu ez dauden enpresetan, ugazabak nahi duena egiten du. Eta alderantziz, langileak indartsu daudenekuetan negoziatzea beste remedirik ez daukagu ugazabak. Herri mailako maiako itzarmenen alde jarraitzen dugu, beste batzuek aurkako esan arren. Negoziak eta guztietan gaude, beste batzuek aurkako esan arren. Eta mobilizazioak egiten jarraitzen dugu, beste batzuek ere kontrakoa esan arren. Eta, esan barda ere, langilentzako desgrazia bat dela herrialdeko hitzarmenik ez egotea. Ultraktibitatea dela eta patronalak ederkidakiela sinatu gabe denbora pasatzen ustearekin bakarrik langilek orain arte lortutako eskubide asko eta asko desagertu biten direla eta orain hainbat eta hainbat hitzarmen desagertzen utzi ditu patronalak eta beraz argi eta garbi izan barra da honen erantzuleak Gipuzkoan izen bat duela eta izen hori da adegi. Erreformak ekarri duen gauzarik okerrenetako bat hori xe da. Lehen ilegala gauza bat, orain legala bihurtu dutela. Eta beraz, enpresetan naiz eta herrialdeko hitzarmen bat egon ezarri daitezke herrialdeko hitzarmen horren azpitik baldintzak, lan baldintzak. Eta hori gertatzen da, herrialdeko itzarmena egon, edo ez egon. Gure borroka ez da bukatzen herrialdeko itzarmenak sinatuta. Beraz, hau ziagetik, besan eduguna da, azken zinean, ba, langile bakoitzak, orain, autu bat egin bar duela, bere baitan. Eta da, bere lan baldintzak defendatzeko, antolatu eta borrokatzeko pres dagoen, edo, etortzen denari, men egin behar dion ba, elatik datorren astean mobilizazio aste bat deitu dugu ego euskal herri osoan. Negoziatzen ari diren enpresa hoietako langilei ba, bultzada bat emateko asmoarekin. Adibidez, astelenean, herrialde bakoitzeko patronalen egoitzen aurrean konzentrazioak egingo ditugu. Ogeita bian, zentru publikoetan konzentrazioak. Ogeita iruan, gazteizko legibiltzararen aurrean konzentrazioak. Hogeita lauan, ekitaldi nagusia egingo dugu, ekitaldi nazionala Bilbon, eta ondoren manifestaldia. Eta hogeita bostean, Nafarroan, baita ere, ekitaldi bat, eta ondoren manifestaldia. Beraz, tabukatzeko, aguztiakin, esan eduguna da, ba, langileak borrokara deitzen ditugula.